Musika honekin hasten da aurtengo emanaldia. Kaixo, Kumila eta Asier gara ikastolako gurasoak. Aurtengo kultura astean gure bidaietako baten emanaldia eman nahi genizuen, Iran alegia. Gu mendizaleak gara. Horregatik, munduko mendi, natura eta bertako biztanleak ezagutzera joan izan gara urte askotan. Horrela, Nepal, Etiopia, Peru, Marrokoko atlasean hainbat bider, Indonesian, Groenlandian, Islandian eta baita zaldiz, Indonesian eta Tunezko basamortuan ibili gara. Irani buruzko emanaldi honi, topikoen aurkako bidaia deitu diogu. Irango leku geografiko eta kultural desberdinak erakusten ditugu. Seguruenik munduan ez da beste herrialderik topikoen eta ezjakitearen horren biktima denik. 1979ko iraultzarekin Shah tronotik kendu zutenetik eta klerigoek Islamia Errepublikaren zuzendaritza hartu zutenetik, Irani buruz erakusten diguten irudia, immobilismoarena eta emakumeen derrigorrezko beloarena dira. Ikuspegi hau are gehiago puztu dute, itzalandiko zenbait komunikabideek Iran terrorismoaren laguntzaileen zerrendaren buru jarri dutenetik. Ikusentzunezko hau, topikoetatik igez egiten duen bidaia da. Basamortu itxurako paisaia lehorraren leloaren kontra, Kaspio itsasoaren ulertzetan, paisaia berdea eta ia tropikala aurkituko dugu. Pagadiez eta arroz eta tesoroez osatu. Paisaia lau eta harritsuaren leloaren kontra, ia 6.000 metrotako mendiak dituzten mendilerroetan zehar ibiliko gara, eta baita mendirik handienera igo ere bai, 5.671 metrotako Damabanera. Biztanleria xiita eta homogeneoaren topikoaren kontra, aintzinako ohiturak mantentzen dituzten biztanle nomadak bisitatuko ditugu. Hala nola, Xaxaban nomadak Zabalan mendiaren magalean eta Kaskai nomadak Zagros mendilerroa. Emakumeen derrigorrezko uniforme beltz islamiarraren topikoaren kontra, koloredun buruzapiak, aurpegia makilatua eta gutxi arte debekatua izan den bakeroen gainean soineko estuak daramatzaten emakume iraultzaileak ezagutuko ditugu. Fundamentalismo islamiarrean oinarritutako kultura zorrotzaren topikoaren kontra, kultura eta arte ondare arratz aberatsa aurkituko dugu. Aintzinako Persiako hiriak, Persepolis adibidez, Zoroastrianoen suaren tenpluak, eraikuntza xumea baina apaindura koloretsu eta esotikoa duten elizak, mausoleoak eta meskitak, munduko alfonbrarik preziatuenak, guztia herrialde honetan aurretik bizi izan diren zibilizazioei eta munduan izan den komunikazio eta komertzio bide garrantzitsuenari, zetaren bideari esker. Ikusten duzuen bezala, bertako topiko asko apurtu zitzaizkigun, Iran eta bertako jendea ezagutzen joan ginen ala. Azpiemagarriena, iraniarren abegikotasuna izan zen. Inoiz ezagutu dugun handiena. Koronavirusagatik dela eta larrialdi egoera izan da, ezin izan dugu elkarrekin emanaldi hau eman eta danok disfrutatu. Hala ere, danok ikusi ahal izan dezazuten, YouTubera igo dugu. Daian agertzen zaizuen esteka honetan aurkitu dezakezue bideoa YouTubeen. Edo bestela, Google arakatzailean idatzi Iran topikoen aurkako bidaia Mila eta Asier. Hurrengoan aukera dugun elkarrekin gure bidaietako beste ikusentzuneko bat ikusteko. Ea ba, zaindu asko eta ondo izan. Gero arte! Agur!